Egia babai, akojonauta, gelditu naiz, bai ni ere. Esprai honekin, egin leikena, atzeko horiei gabe. Bueno, parkatu, hasi gaitezen, berriro suabe, suabe. Zeren bestela, orain bukatu, behar dugu nahiko grabe. Erabilita horrelakoak, emaitza ez da tebalde, ideia txobat bade buruan, orain bultaka. Deustotz jartzen du, ta print frain jartzen du, da ustaitxo biribila. Globo moduan, balio du edo, estaldezaken zakilan. Bi hemen euki eta alperri galtzea da inutila. Nola olako kontutan inoiz enaizen ni maragia. Gaur gauerako behar duena ona azaldu dadila. Kafeen artetik bat hartu behar, eta hau da apuruan. Hemen dezuten autokatu zait, ez da oso seguruan. Desafioa bagen duen gaur, ta nahastu da munduan. Orenetatik irukotea, ekartzea elburua. Hemen dezute orenetatik faltarenaren burua. Hemen dezute orenetatik faltarenaren burua. Atera du, zaze marabila, horeretan pasazan, beste lani illa. Zer faltazan, aibala, norbaiten makila, horeretan jasozun. Horrelako mila, da horretan sartu zizuten zakila. Da horretan sartu zizuten zakila. Jode tresna hau begiratuta, ez da neurrikoa. Izan lieke desatasatzen, ibiltzeko betikoa. Kritikoa, ta hautsi nahi
Neska etxean geratu da orain, ta ni onuntza txangoa. Beste batekin ere bazela, igual banuen susmoa. Zuek bertxotan segitzen zuten.